Tiratxoak! Iubi! Aurrera! Miti esploratzailea. Kaixo esploratzaileak, ez zaituzte ikusi. Badakizu zein landare den? Goroldioa da, oso landare txikia eta zaharra. Existitu ziren lehorreko lehen landareetako bat da. Ez alda izugarria, 470 milioi urte gora bera daramatza lurrean. Basoko nire txokorik gogoenetako baten bila nabil, Goroldioen lorategia. Erlasatu nahi dudanean ara joaten naiz, nirekin zatozte? Guazen! Ai, ama, iparrorratzaztu zait eta iparraldean ondagoen jakiteko behar dut. Hor dagoelako musgoen lorategia. Badakizu ezer gehiago erabildezakegun basoan iparraldea aurkitzeko? Goroldioa, hori da! Goroldioak ezetasun handia behar du bizirauteko. Horregatik gehiago dago eguzkia ematen ez dien arroka eta zuhaitzen aldean. Eta goroldioa duen alde horrek iparraldea adierazten du. Baina kontu zaizue, hau ez da horrela baso guztietan. Eguzki argi gutxi sartzen bada basoan, edo hego hemisferioan bazaudete, teknika honek ez du balio. Zorionez, ipar hemisferioko baso honetan teknika ona da. Orduan, badakizuen ondagoen iparraldea? Horixe, iparraldea handik dago. Goroldioaren ezaugarri bat ahaztuta nuen, irristatzen du. Begira, bare bat. Bareak pixkanaka mugitzen dira. Badakizue goroldioa uretan ere bizi daitekeela? Izan ere goroldioa itsasalgetatik dator. Ura oso garrantzitsua da goroldioarentzat. Xurgatu eta barruan biltegiratzen du. Eta bero handia egiten duenean askatzen du. Horrek asko laguntzen dio ekosistema osoari. Begira, tximeleta honen etxean gaude. Baina ez da berea bakarrik, animali txiki asko bizi dira hemen. Bat ikasi dugun gaur, orain gauza asko dakizkigu goroldioari buruz. Adibidez, lehorreko lehen landaretako bat izan zela, eta ornogabe askoren bizilekua dela. Natura zoragarria da. Nik basoa esploratzen jarraituko dut, eta zuek gauza bera egin dezakezue, baina beti konfiantzazko heldu batekin joan behartzarete. Hurrengo abenturan arte, esploratzaileak! Gukapi. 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 Gukapi.